Kaixo, bideo honetan konfigurazio elektronikoari buruzko ariketa bat egingo dugu. Enuntziatuak honela dio. Elementu kimiko baten zenbaki atomikoa zeta berdin 33 da. Idatzi bere konfigurazio elektronikoa, esan bere kokapena taula periodikoan eta bere taldearen izena. Lehendabizi, Moileren diagrama idatziko dugu. Eta orain, orbitalak betetzen hasiko gara, gezien ordena kontuan hartuta. Lehenengo gezia, bat SB. Urrengo gezia, bi SB. Urrengo gezia, bi PSI. Bi PSI ondoren, iru SB. Urrengo gezia, iru PSI. Iru PSI ondoren, lau SB. Urrengo gezia, iru D, amar. Iru D ondoren, lau PSI. Horren arte, zenbat elektroi sartu ditugun, zenbatu behar dugu. Bi, gehi bi, lau. Gehi zei, amar, amabi, amazortzi, hogei, hogeita amar, hogeita amazei. Ba, pasatu gara. Hogeita amairu elektroi sartu behar ditugu orbitaretan. Eta hogeita amazei sartu ditugu. Beraz, hemendik, hiru kendu behar ditugu. Ba, hauxe da, konfigurazio elektronikoa. Kokapena aurkitzeko, konfigurazio elektronikoaren bukaera kontuan hartu behar du. Mailarik handiena, laugarrena da. Horrek esan nahi du, elementua laugarren periodoan dagoela. Eta bukaera honetan, P orbitalak bete gabe daudela ikusten dugu. Beraz, P3 taldean dago. P3 taldea zer ordenean dagoen kalkulatu behar dugu. Lehendabizi, bi talde daude. Gero, 10 hauek. Guztira, 12. 12 gehi 3, 15. Orduan, 15. Taldea. Eta 15. Taldearen izena, elementu nitrogenoideoak dira. Hurrengo bidera arte, agur!